batez berriro ere eskerrik asko denuri. Eskerrik asko urte guzti hauetan, batez ere azken urte hauetan gurekin eta egon zeraten guztioi, prozesu honetan modu desberdin askotan parte hartu dezute. Batzuek eman diguzte zuen jakintza, beste batzuek eman dizkiguzute zuen baliabidea, baina gehienek eman diguzute zuen denbora, animo eta energia positiboa hau aurrera ateratzeko. Eta, bueno, hori izugarria da, ez da askotan gertatzen, eta, bueno, ba, oso ohore bada guretzako, gaur hau berriro ere zuekin ospatzea hemen familiartean, eta, bueno, eskerrik asko. Perfect shines so bright, the mystery of their fainting light that shines upon our caravan. Sleep upon my shoulder as we creep across the sand so I may keep the memory of my caravan. This is so exciting. You are so inviting.